Kaixo ongi etorri, hau gorputzen burujabetza trans eskubideen aldeko geltoki bat izeneko podcasta da, Bilgune Feministaren lehenengo podcasta eta momentuz bakarra. Zarauzko Arraio irratitik aigera hau grabatzen, eskerrik asko Arraio eta Zarauzko Gaztetxeari. Podcast honek 3 zati ditu, hau bigarrena da. Eta, aurrera, garatzen ere geran borroka bati buruz hitz egiteko erabiliko dugu tarte hau, trans eskubideen aldeko borrokari buruz hitz egingo dugu. Horretarako bi gonbidatu dauzkagu hemen, lehengo saioan bezala, Kaitaren Miner eta Liger Balantzategi Errasti. Kaixo, ongi etorri. Kaixo. Gaurkoan hitz egingo dugu pixka bat transfobiari buruz, eta erreakzio transfoboari buruz ere bai, ez dialako gauza berdina, lehen komentatu izan dugun bezala hemen saio hasi da horretik. Aurkeztuko ditut berriro gure bi gonbidatuak, Kaitaren Miner kazetaria, idazlea eta militante transfeminista da, eta Liger Balantzategi sukaldaria, aisialdian punk abeslaria. Aigera jaipa sortzen. Ez dakit, sukaldaria naz, aisialdia bat normalian batera doa. Ja. Zaila da. Ja, zaila da bi alderdiak bateratzea. Nahi dugu zure kontzertu bat ikusi, nila bai, desde luego. Eta, oraintxe bertan militantziako inpas batean dago, baina ibili da, hainbat saltxatan, eta etorkizunare itzule nahiko luke. Zemuz junda zuen azkenengo aldiz egon ginenetik zuen astea. Ondo? Aurrekoa baino hobeto. Aurrekoa baino hobeto, inspiratu gauze bete. Astelengo gorra izan zanua. Bai, ez da. Saio azteko aurrekoan bezala referentzia bat edo pixka da atzera behiratzeko eskatuko dizuet, eta nahiko genuke jakin ea erreferentziazko militante transfeminista bat zein izan dan zuentzat. Nahi duanak azteko. Neri duda sartzen zitzaidan galdera honekin transfeminismoa bere horretan horrela formulatuta kontzeptu nahiko berria danez, batez ere estatuan eta Euskal Herrian estentzioz, horretara mugatu edo historian atzera egin eta guk transfeministatzat ditugun referenteak aipatu. Horan biak ingo ditut, bazpare. Galdera beti gustatzen zait esaminak ondo aprobatzea eta orduan. Hau da notarako. Nik gero nahiko bat orduan, zaila lo digo. Laidana ondo, Ez, bai etortzen zaitena gaina nik uste azkeneko urteotan Euskal Herrira eta euskerara ekarritako idazle bezala ezautu dugun norbait, dara Leslie Feinberg, eta nik uste dut bai ulertzen dela sujeto batek gurutzatu ditzazken, zapalkuntza guztiak bere horretan, eta ez horien artean mailaketa bat egiten saiatu zen norbait, eta niretzako gero eta gehiago jakin irakurri eta ezagutu Leslie Feinberg, gero eta transfeminista ulertzen dut, eta ni neu ere konfirmatzen hau. Ondo dagoela gogoratzea, eta gaina genealogia horiek batzutan esaten zuen nola da posible, lehenago ezagutu izana persona, ez? Eta gero estatuari begira, egia da, oso zaila da, ez nuke esan nahi pertsona bat, baina niretzako ezinbestean mediak aipatu nahiko nuke, ez ja ni gero parte izan nintzelako, baizik eta niretzako bai izan zalako transfeminismoari ateak irikitzizkiatenak neri neuri, ez? Naiz eta gero bukatu bertan militatzen lehenago referente bezala irakurri niturako. Bai. Zukin dauz apur bat genealogia total, eta nik esangot nire referente transfeminista handizena diesela nire lagunak. Barkatu. Zuk bikainik nahiko, baina, zuk dio super bikain, kaneriak ere bai. Bai, niretzako izan danez, bastante bide pertsonala bai, bidean topatu daten jente asko izan dira nire referente, eta gainera pertsona bakotzetik ikasi duten gauzak izan dira diferentiak, eta nahiko nituzte aipatu 3 lau, izenez, sin decir. Concreciones, baina, yo que sé, Irati, Garazi, Ira, Blai, y podría seguir así como una lista muy grande, baina gente horrekin, azkenean ikasi dut, eta izan dut como construir un poco, una vida un poco más fácil, que no es fácil, pero bueno, no sé. Bizigarriago. Bai, bizigarria bat. Bai, nik uste dela ere lotzen dela zuen bi erantzunak, eta egia da nik ere pentsatu nola, nik galtuko baleaten nik zesango nuke, eta askotan esan dut, medeak ez denetzako oso
importantea izan da uste jende askontzako, Bai, aurreko nik saioan ere lehenengo aipatu saioan zenun, bai. esan den, bai. Eta, bueno, lehen urtean hori omenaldia egin zizueten azten nagusian, bueno, Sardaineren kofradiak, eta gero gertatu da baita ere hori, osea, izatea talde bat referentzia, eta gero bertako jendea laguna bihurtzea, ez? Eta hori ere beste referentzia mota bada jendeakin ja bizitzan konpartitzen duzunean. Baina, bueno, hori esan da, orain igual gauza pixka bat zatarrago bat buruzten dugu, eta da erreakzioa, ez? Erreakzio transfoboa, zuen ikuspegitik trans eskubideen aldeko borrokaren aurrean da militantzia transaren aurrean ikusi dugun bezala badaramanaia bide bat eginda eta hori errekonozitu behar da, ze motako erreakzioak egon dira edo nola deskribatuko zenukete erreakzio transfobo hori? A ber, nik ikuste dutena da apur bat, uste dut azkenengo saioan, bukaeran pizkatitzen genuen lagani buruz, trans izaerak kuestiona bitzen dau, zizentrismoa, per se. Orduan, reakzioak normalak dira. Osa, nahi dut, ez normal. Osa, zure izateak nire izateak kuestionatzen badu, eta nireak zurea, pues hor konflikto bat dago, obviamente, ez? Eta gainera, lehenengo zailan bebarik legeari buruz itxatzen genuen, legea da superambigo idiliko eta ditu zirrikitu pila bat, eta hor oso erraza da etxaiari botere bat ematea, porque jartzen du responsabilidade pertsonen gan. Eta orduan, pertsona batzuk ez dute responsabilidade hori hartu nahi. Ez talako, porque suposatzen du zu kuestionatzea, zure praktika zu kuestionatzea, zure izatea kuestionatzea, eta hori da oso kansaua. Oso rato. Orduan, zirrikitu horiek topatzea eta transbizipenak ukatzeko nahi baduzu hori baliatu, erresa da. Baina niri hemen sortze jat, como kriston gatazka, bereizten jokaera transexcluyenteak eta transfobak. Ez da iguala. Eta orduan, transexcluyes, transexclusive, inglesez. Hori da mugimendu erreakzionario bat, eta superesenzialista. Eta honi, fasismoi bezala, inbijako frente, movimentu potente batekin, eta argi utzi ezin dutela hartu lekurik. Hori da gauza bat. Eta hor ez dago, nik uste dut... Ez dago ez tabaidarik, ez? Fasismoa bezala, hori inbijako frente, ezin dago hartu leku geixau, eta horreaz, listo. Baina gero badau beste parte bat, eta diez, como reakzio transfobak. Transfobia sistematikoa da. Osa, transfobia ez da bide transexcluyentiak bakarrik itzen. Eta gure mugimenduetan bebai transfobia dau. Eta hori esati ez tala egisa, da mentirnos a nosotros mismos, eta jazta. Orduan, niri hor gatazka sortze gal, porque nik, militantzia nau pause baten, militantzia ez da erosoa jende askondako. Orduan, hortik hasita ja, nik indut pause, nau bizitzen oain lanien, ez dakiz zer, nire gauzakin lasai, lasai. Eta itxo lan Miranda de Ebron, por ejemplo, eta nire realitatea da, pues que jentiek segun zen lan lehiruten nauen, tratetan nagoien modu batera edo bestera. Eta hori dago lan. Orduan, nik terfekin ez dut pertsonalki auki enkuentrorik, bai entzun dut jente askok baietz, ez nau Twitterren, ez nau sare sozialetan, entonces no me entero. No me entero. Irakurri dut zehozer, konta guztia zehozer, badakit herri batzutan badazela pintadak, ez dakizer, baina nire bizitzan behintzat, eta da pertsonala, transfobia bai, transexklusioa ez dut ikusten egin beste. Baina existitzen da, ez nago esaten, ez da hori, para nada. Baina nik hor badaukat hori, gatazka hori de, ez dakit. Bai, niretzako gauza bat da alucinantea, eta ni oso memoria txarrekoa naiz, baina batez ere oso txar naiz urteak eta pentsatzen, ez? 2012, 2014, oso hortan desfase ba naiz. Eta barkatu nire terrenora batera, ez da baina nora, azkeneko urtean honekin ibili naizen, Moioren liburua gaztelaniara itzultzen, konturatu guen beste gauza bada, denbora ze azkar pasatzen da, eta zenba gauza pasalizken, ez? 2019 idatzetako liburu batean,
ni jartzen dut Alegreki 2007 hitz egiten, orduan ez genuen ikusten ainagerikoa zanik trans eta movimendu feministaren arteko harremana naiz eta gaur evidentea den. Oso alegremente esaten dut, ze orduan zen unsaitu ere egiten zetorren reakzionarismo guztia, eta 2019 da, eta nentzako importantea da, ze 5 urte dira, ez? 5 urtetan, eta gaina ez dut sinisten hau dela estatuan Irene Monteroren legearen arira gertatutako zerbait, dator estatu batuetatik, dator Inglaterratik oso orkestatuta, baina nik uste importantea dela ikustea kalatu duela, ez? Eta fasismoari bezala aurre egin martzaio, fasismoa delako, hau, esan nahi dut, ezaugarri berdina ditulako, esan nahi dut diskursiboki, esklusioaren kontu hortatik, sendatzearen bidetik, porque, claro, ez duten nahi esaten da, ez duten nahi, hau, baina zer egin transak diren pertsonekin, ez? Orduan esaten nahi zidana da, nik uste oso ezagun egin altzegun kontzeptu edo zera bat, fasismoak erabiltzen duen eredu berdinekin, ez? Neri duda bat sortzen zaitena eta da galdera bat oso zaila eta nik uste lierzuk eman dituzula klabe batzuk, baina zergaitik virulentzia hori, zergaitik tripetatik gorroto hori, zergaitik guretzat referenteak izan diren feminista eta boieren, lesbianen gutxienez aldetik, helduak, baina ez zain helduak ere, zergaitik gazte batzuek alatzen dien, nik galdera horiek ezakizkit erantzuten, ez? Usten dut badura zuk esan dezun hori, norberaren realitatea kuestionatzen duen, bai, baina hendik eskapatzen zait, eta hori oso mingarria izan da. Nik bai ditut sareak, batez ere Twitter gainera badakigu ja dela, ez dakit ez, gorrotoaren lekutxo hori, nahi flipatu dut terfen enajenazio guzti horiekin, baina batez ere violentziarekin. Gero ere bai oso graziosa dira, ez dianteratzen gauz askotaz, eta batzuetan hankasartutan hasten dira, Bartzelonako lagun batek esaten zuen bezala, zuk ikusten bali baduzu pintada bat edo idatzi bat. Erabiltzen dituna, zuk erabiltzen dituzun generoak, generoak, terminoak, bain zituzu ulertzen, terfada. Eta zu faiatzen, hasten denean, no, porque genero es una construcción, pero luego, no sé, zesan nahi du, berdin du terfada, ez? Bueno, uste etorri hor dagoela, ez? Baina, eta beste batean noa, nik uste hau etorri bezala jetxiko dala, batez ere, eskuinak aupatzeari uzten dien momentuan, baina ez dugu behar, badagoela reakzionarismo betiko bat, eta betiko bat da patriarkala, da fascista, eta batzotan da ezkertiarra, eta terfak soinu asko egin dute, eta sinesarazi nahi izan digute feminismoaren barruan bananduta ginela, baina, eta ez da egia, eta Euskal Herriko momentu feministan ez da egia, eta ninez aspertuko esateaz, egongo da batzukola bentsatza dutenak, baina sinistu nahi ez dela transinskluyentea 87an, eta bestela, hola, esaten dut datu hori egia balitzu zela. Ez, baina, baina horrek ez du esan nahi, beste eraso batzuk ez datozterik kanpotik, eta horrek ez du esan nahi, zuk aiputu duzun bezala, transexkluyente ez izan arren, jarraera, ez dakit, idea, konzeptualizazio transfobak ez ditugunik. Eta nik uste hortan, bai eraikitzaile jarri gaitezkela, eta barrura begira, eta esan, bueno, ez gera terfak, oso maja gera, baina orain guazen ikustea pixka bat, ez? Nondik aldi egunekin berplanteamentu honi. Aipatu dituzuen pare bat ariritira eginda, ze galderen artean banakan beste bazala ze ezaugarri dituen erreakzio horrek, eta beste bat nundi datorren, eta pixka bat aipatu dezue. Zuk ondo esan dezun bezala, hori, ez dela berdina transbazterketa edo transfobia, eta agian transfobiari buruz, eta gure mugimenduetako transfobiari buruz, eta horri begiratzeko beharraz, bagian irugarren saioan helduko diogo berriro ari horri, baina oingontan igual zehazki erreakzioari buruz baina hitz egin zen, nik ere zurantzeko sentsazio batzuk dazkat, nolabait hori, badala erreakzio bat antolatua existitzen dara naiz eta igual eguneroko bizipenetan edo segundaz lekutan ez dan hain nabaria modu hortan, baina badetikan nundik datorren, ez? Azkenean terminoare inglesezko laburdura batzu dira, eta, bastante potentea da mugimendu gisa, osa indarra daukate. Eta gero baitere zuk aipatu duzu Twitter ez dakazula, eta, sareetako hori. Orduan pixka bat ezaugarri horiek, ez? Nola gero manifetan ere bai gertatu da, baina aldi berean, ez dakit, Donostiko ez dakizan martxoak sortzikoa edo ekainak eta sortzikoa edo, baina holako manifa baten baitere bazeuduela, baina aldi berean askoz jende gehiago zala beste apustu bat egiten nahi ez? Orduan pixkat hori nundik datorren
Euskal Herria zehazki igual nundik iritsi dan, talek ere bai epatzen zuen, bueno, Frantzian ere bai bastanteko erreakzio fuerte dago, baina, bueno, egia da, bere garaian Frantzian ezkontza, genero bereko ezkontzan artekoekin ere oso erreakzio fuertea gontzala, orduan, hor bastante eskuint, bai. Eta hori, orduan pixka bat bi zehazki Euskal Herrian nola eraginduan honek ze ezaugarri ditun, ba igual sareetako aktivismoan edo ez hainbeste edo hori, eta gero nundi datorren zuen ustez badakazuen horre buruzko inforik. Zaugarriak esan ditugu lehen hori ez, nik uste importatua da, Inglaterran uste jartzen diotera jatorri etzait gehiagin importa, baina mundua anglosajoiti dator, gero liburu marabillosoiek emantzizkigun jotaka, ustez bastante finantzatzaile potentea dela, gure Harry Potter ikuste zuen bakoitzean Disney Plusen oztakin nun ikusten dan, pentsatu euro bat ematen izatela, momentu horri. Liburuak idatzen zutunean, oraindik etzan, orduan liburutegian hartu. Hori da, venga, holako neurriak martugu. Ez, horretan nabil, baina, bai badator, hor finantzaketa potente bat dago, esan, lobiak ez dira bakarrik lau pertsona Twitterren okurritz zaienak, hor badago bultzadatze bat, eta badaude. Osa, lobiak daude, Bai, argita garbi, ez denik esaten, ikertuta dago. Eta estatuan ere bai, pasak hemengo eruditak beste idazle bat dira, eta beste sona bat eukidezaketen, eta beste perfil batekoak, baina laren mina handia egin dute, ez desberdina Madrileko lagunekin bani mazadeo kontatzen dizuten sarraski asko zandigoa da. Besterik gabe populazioan gehiago diralako, eta barrez. Hemen beste zaugarri bat hartuko niekena, eta uste dut hemendik ulertzen hasi nintzala ni ere bai, terfak normalean beste bi ezaugarri zatituzte ere bai, eta da, abolizionista dirala, eta bastante arrazistak edo islamofoboak utxienez, ez? Edo esan dezakegu, behintzat, occidentalistak edo olakon bat, ez? Orduan, uste dut, hortik, ulertu daitekera, eta hortik harrapatu dezakezula jende pila bat. Niretzako super logikoa da, zu prostituzioaren gaiaz hasten bali mazera pentsatzen, abolizionista izatea lehenengo golpean. Eta hor gazteak uste dut hortik sartzen dira asko, ez? Nork pentsatu dezake esan badizute bizitza guztien, ez dakit prostituzioa dala azkeneko, emakume batekin dezaken azkeneko gauza eta barrez. Uste dut orduan hortik badaudela olako eje bat, normalean gurutzatzen dianak, diala hori, ez? Hiruienak. Adibidez manifa bat aipatu duzu, eta niretzako hori ez da tontakeria, ze hor bai nahastu daitezke gauzak, eta terfak ere nahiz da gauza konfusoak esan tontak ez dira, eta manifetara juten direnean normalean diskurso aboloekin juten dira. Eta zu bari mazera pertsona random bat martxoa 8 batera doana, eta esatu dute putero al paredón, te puede parecer bien, eta aboloa izan gabe te puede parecer genial, baina orduan uste dut hor zehatzen dutela. Beti soinu asko egiten dute, berai pankarta propioak ematen dituzte koordinadoraren inoizkun gabe, altavoz propioa ematen dute, eta bar. Hala ere, esate dizut, mugimendu feminista antolatuan ez diate beldurrik ematen. Bai ordea, eta horrekin bukatzen dut, azkeneko bi ezaugarri horiek juntatzaizkiogunean terfari, hau da, abolizionismoa, edo pornografiaren aurkakotasuna, edo arrazakeria da islamofobia, begiratu behar gura ze beste mugimenduk besarkatzen duten hori. Eta mugimendu batzuk besarkatzen dute batez ere abolizionismoa eta pornografiaren aurkako diskurtsoa, eta beti, primas hermanas izaten direla, eta pixkat hortik ere egon behar dugula atentu. Bai, nik poco más. Ados, esan da bendakin. Bueno, aipatu ditugu pixka bat ze ezaugarri dituen erreakzio horrek, eta neni zuen galdetu, nola aipatu da pixkat igual kanpotik iritsitako zerbait izan dela, edo bueno, zer eragin eduki duan benetan hemen erreakzio transbaztertzaileak, eta baita ere erreakzio edo oldar horren aurrean ze erantzun da, ze resistentzia garatu dian. Osa, nik uste dut kanpotik etorri arren hemen Katalinian esan da bezala, ikusi dala eta pairatu dala eremu ezberdinetan, eta azkenean honek egiten da como min, orokorrien. Bai, min frustraziotik, rabiatik, gurutzatzen bazaitxu min zuri, personalki ez, eta orduan reakzioak mugimendu bezala, obviamente, egon diez, reakzioak egon diez, como eremu askotan,
Baina, landabe niri iruditzegat bastante importantie, como lehen besan duzte dute, baina esati bai, gure mugimenduetan badauela transexklusibidade honekiko reakzio super eskorra izbarkatu hemen. Jartzen como omendik esari pasauko, baina gero transfobia badauela. Eta nik badakit oso erresa dala, edo erresagoa dala, kanpotik datorren zerbait esatie hau ez, baina gero barruan dauen zerri esatie hau ez, hor komplikau egiten dara pur bat asuntu, ez? Eta, jo que se, obviamente, ni komunera manoi eta dago horrandra bat, eta esaten must ona esartu, no? Komunetako polizia hori, hau da, adibide errezena ulertzeko honek zer egin dauken pertsona baten bizitzen, ez? Nik emakume hori ez da terfa bat, ez da terfa histerika bat, ez tabil esaten ez ebez zorue, simplemente dau komunien esaten zu ezin zaona sartu, ez? Eta azkenien holako gauzak egunerokotasun baten pasetan diezen nien, denbora da nien, horrek behitzen da min. Eta mina da diferentie, porque batek itzen da mina da, no? Rabia organizada, no sé qué, pun, eta bestie da rabia de me voy a llorar a mi casa, yo solo y que nadie me vea. Orduan, horren nire ustez hor badaukagu kriston lana itxeko, eta gainera olako jarrerak ez komunetakoak baizik eta bai asamladetan pasetan dana, kalien lagunekin, lanien, edozen lekutan, olako gauzak islatzen dago pila bat. Eta gero ez, eta segatxik ez dau trans jente gehiago mugimendu feministan. Pues por lo que sea, ¿es? Por lo que sea. Eta segatxik ez atoz asamladetara, y pues te puedo hacer una lista larguísima. Ez, eta bai horrek exigitzen dau gure partetik, kriston indarra de quiero estar aquí porque creo que tengo que estar aquí. Baina es que ez da erresa. Ez da erresa egunero zuizetie zentro. Sin tu querer nada de eso, ez? Eta, bueno, uste dute, komentatu, lehen esan dozkuzu gero hirugarren saioan badatozela gauzak eta uste dut hau garatu balko dugula apurtxo bat gehiago. Bai, nik uste tokia eman behar zaiola horri ere, bai. Eta orduan erreakzioak, bai, egon behar dira erreakzioak, baina nik uste dut garrantzitsua dela zertarako hitz egiten den erreakzioen inguruan. Porque hablamos de las terfas todo el rato. Que hay que hablar de las terfas, eh? Bai. Baina beste, mugimendu barruko transfobiari buruz ere. Bai, ahí lo dejo. Bai, erabata dauz, eta nik ere gogoa daukat pixkat horni entzeko ez bakarrik podcast honetan, baizik eta badaolako gure ikasgai pendiente bat ere ez, daukaguna, batzuetan uste deguna realitatea baino beto jorratzen degula, baina bueno, azkeneko saioan hartuko bada, nik ere gustora hartuket. Eta gero pixka bate honek ekarri duna edo zer egin eukidun eta zer reakzio, nik uste dut orain ezain beste, baina hasieran min egin ziola, ez bakarrik mugimendu feministari, baietz, baizik eta beste gehiengo bati. Nik goratzen lehenengo urteetan batez ere Twitter bidez eta jende hasi zenean diskurso hauek zabaltzen, niri jende askok idazten ziala pribatutik benetan zintzoki esaten, hau zer da, zer pentsatu behar dut, nik ostra, erbente tortza ezkizu, nizerakit, olimpiadetako kontuekin, hemen denok izango baginara korrikalari profesionalak eta eragiten dugu pila bat gure egunerokoan korrikarena, baina bueno. Eta argumentuik desmontatzen denbora asko pasa izana daukat akorduan, ez? Jende batez zintzoki izatea baitu, nago bat ere jantzita hontan, baina ikusten dut hau, zer pentsatu behar dut, jende bateko eskatzen, ez, zuzenean, ez? Hori nekeza izan da eta mina egin du eta konfusioa sortu du, baina nik uste dagoela beste parte bat, eskatu diguna guri ere horri heltzea. Naiz eta izan pixkat behartuta da kanpoti datorlako, nizergaiti dakizkit translegaren datu horiek. Tokatu zaiterako batetik ondo ezagutzea realidade hori desmontatu izateko datozen gauzak, osea, eta lehenengo arrazoia seguramente hori da, eta gero beste gauzatzuk igual anekoa diranak, ez? Orduan, reakzionatze horretan, guk ere berplantatu behar izan dugu, zer dakigun, zer nahi dugun, zertarako nahi dugun, eta pixkat liarre botatakoari usten diot, ez? Eta tenazidade bat edo olako esto bat eren eri eman dit. Ja, hau inpepinablea da, eta izango naiz, are militanteagoa ez detelako utziko bat pasatzen ere honekin, ez? Naiz eta gero, segura eskituan,
beste espazio batzutan, beste momentu batzutan, igual jarrera transfoboak, edo gutxienez ciscentristak momentu batean, jo que se. Baina, bueno, interpelazio hori bai hartzen dut, eta bai bueltatzen diote reakzionarismo guzti horri. Ez que jazak izan interpelazio izan reakzionarismo eta reakzionatzen erasoi, baina, bueno, ulertzen da. Bai. Ez dakit zerbait nahi zuen gehitu edo zerbait azpimarratu saiontan komentatu ditugun gauzetatik azkenengo gomendiora pasa aurretik? Ez nibitzat. Super. Ados, gaurkoan esaldi bat bana ekarriko dugu. Ez dakit prestazkazuen, zuen esaldiak pentsatu dituzuen ona bidean, edo... Bueno, Osa, nik lehengo gunean, bueno, esto vino de terapia, ¿vale? Compañera. Sin más, lehengo gunean berbetan honen inguruan, porque azkenen, pues, segun zure gonerokotasunien dagoenien hau, pues, le das vueltas, ¿no? En plan, segaitxik de repente, me he alejado de todo el mundo, ¿qué está pasando? No sé qué. Es porque da azkenen da evoluzio bat desela, ¿es? De hecho, da nire lehenengo, como, ez dakit, compartir transizioan dutenetik, orduan, bueno, eta honi buruz, obviamente, terapeutak inen berba. Eta gauzia da, zelan trans gaiaren inguruan beti hirugarren pertsona nitzen dan berba, ez dakiz ez? Eta, cuando te interpela directamente, gentieko lan itxe berba que te hace mal, pero a la vez es necesario, orduan da, como, es que lo trans tiene que ser el centro y ser el foco. Eta me pareció una frase bastante interesante. Es como ser centro sin ser foco. Porque si eres foco... Aleen ez hortik. Bai. Hori, sin más, como una reflexión más que una frase ez dakit. Bai, ardura jartzen dalako, lehengo saioan hasieran aipatzen genuen ere bai, ardura jartzen dala transbizipenetan, eta zigis bizipenek loturarik ez balukte bezala horrekin, cuando horiek dia sortzen dutena, begira da horrek sortzen du. Claro, yo soy trans porque tú eres cis. Hori da, bai. Ordan hori, nik reflexio hori ez dator, bai gainen. Bare. Nik historian atzera egingo dut. Ez dut esaldia bere horretan esango, azteko inglesez dalako eta luzea dalako eta da gehiago speech bat, baina bai niretzako da speech bat markatu izan ninduna lehenengo aliz ikusirunean, gaina ikusentzunez grabatuta dago, orduan ematen dio gertutasun bat, da 1973an Nueva Yorkeko ekainaren 28an Silvia Riberak hartzen duenean mikrofonoa eta ja interpelatzen dienean gehi guzti hoiein, ez da kontzeptua desberdin erabili, baina oso ondo azalduz, eta nola horre daukagun oraindik erreparatzeko gauza bat, eta ezin dugun berriz erori horretan, nola lehenengo aldiz gorputza jarri zutenak, bai Stonewall famatuan, baina bai lehenago, eta bai ondoren ere momentu batean gehi mugimendua ditze zitzaien horrek indarra hartzen duenean, alboratzen ditun lehenengo lerroan egon durian gorputzoiek itxura honaren izenean edo denarakoan, ez? Eta hor botatzen du, esaten die, juntzaitezte pikutara, nik dena eman dut zuengatik, eta ez precisamente zuek lasertain zuri gizonek hobeto bizitzeko baizik, eta ni galdu dut lanan eripalitza joizkidate, ni bortxatu naute, ni kartzelan egondu naiz, eta orain ez nauzu hemendik botako, ez? Eta netzako dauka hor indar oso potente bat, uste detena justo gaur egunera ekarrita, talierrena jasoz, fokoa kentzearena superados nagoz, azkenean bizi garritasun hori kentzen du, baina erdiguneri hori eman gogorarazten digu denbora guztian zertarako ari geran hemen, ez? Eta nik uste transrealitatek, transgorputzek eta egunero egoera guztiek bizitza dituztenek gogorarazi behar ligutekela transfeministoi zergaitik ari geran egiten, ez? Orduan, zentroa, bai. Eta ez ditugu, ezingo ditugu bota, hori da gure realidadea. Bai, nik irakorrengo dut nire esaldia. Luzea da gainera. Inglesez? Ez, euskeraz. Baina inglesez ebakia ahoskatu izan zen bere garaian. Egingo dut introduzio txiki bat lehengo, da Mackenzie Warki egin nion elkarrezketako zati bat, eta Mackenzie Warken azkenengo liburuaren justu ere kontatzen duana, ze elkarrezketako egin nionean zan gaztelaniaz publikatu berri zagon Bakera Invertida, baina horrein atera du beste memoria liburu bat, modu zehatzagoan hitz egiten duana bere transizioari buruz, eta katakrake aterako du itzuli egin dut, euskarara, deitzen da Maitasuna eta dirua, sexua eta heriotza. Wow. Eta bueno, hor modu zehatz, nik uste gomendatzea izuez, oso interesgarria da, berak ere ikuspegi jakin batetik idazten du, baina, bueno, uste refleksio interesgarri bat daudela, baina hemen elkarrezketan
Aipatzen zuen gauztako bat, eta lehengo saioan gogoratu nintzen horrekin da horregatik ekarri dut, esate zuen, nolabait, transbizipenei buruzko kontakizun estandar bat nagusitzen dala, eta ni galdetu nion nolakoa da kontakizun hori, ez? Berak hori esaten zuen, ez? Zaren du, kontakizun estandara horrek elementu jakin batzuk finkatzen ditu, betidanik jakin behar izan duzu transa zarela, gorputz okerrean jaio zinen, berriro ere gorputz okerrean ideia hau, eta orain medikuntza modernoaren mirariei esker emakume edo gizon bihur zaitezke. Kontua da mundu guztiaren bizitza ez dela horrelakoa, eta kontakizun hori bakarrik edukitzea kaltegarria trans jendearentzat. Ez delako guztiona. Cis jendeak espero duen kontakizuna da, ez guri lagungarri izango zaiguna. Eta orduan, nik galdetu nion, azken batean gorputz okerraren kontakizun horrek genero binarismoa indartzen du. Eta, hor, zapla txiki bat eman zean, genero binarismoa indartzen duen edo ez, hori cis jendearen arazoa da, ez nirea. Guk gure bizitza bizi nahi dugu, inongo generori gabe. Eta egingoet, bueno, itxalo bat, berantzat. Eta egia da, alnualaz, hausnarketa hori nire galdera gabe jarri, baina pentsaturuan. Zintzoa izango nahi. Bai, erakutsiko dut nire zera. Eta gero, baitere galdetu nion, ea berak nola deskribatzen zuen cis begira da, eta esate zuen berantzak bi alderdi zitula, batetik trans izaerak liuratu egiten duela, eta beste batik susmagarri iruditzen zaiola trans izaera. Eta orduan trans izaera anomaliatzat jotzen da, zistasuna berresten duen anomaliatzat. Cis begiradak transexualitatea behar du bere burua egonkortzeko eta nabarmentzeko, transengan proiektatzen du genero transgresioaren arazoa. Eta hori arriskutsua da, izan ere transak cis begiradaren arabera bi gauza izan gaitezke. Sexu liluraren objektua edo mehatxua. Eta bi aukerak kaltegarriak dira, mutur batetik bestera bizkor pasatzen baikara. Zaila da egitura hori desegitea. Trans jendeari ez digute uzten arruntak izaten, cis begiradak horixe galarazi nahi izaten dugu. Eta bueno, iruditzen bastante aipatu ditugun kontuekin gainera uste, zuek aipatu zuen ideia asko hor biltzen diala. Eta horrekin itxiko dugu, gaurko ere plazerra bat, bigarren saioa, Arraio Irratitik. Eta... Hirugarren pena izango da. Bai, azkenean motz da. Bai, motz geratuko zaigu. Gehiago nahi dugu irgune. Dale, bi aste barrura arte, eta hori, eskerrik asko. Eskerrik asko, agor.